Egunon, eta eskerrik asko gaur honako esazen guztiak. Euskal Herrixe aro berri baten aurre topatzen da momentu honetan. Gatazka politiku eta indarkesi bakebidea eta aterabide demokratikuta erungo daren aukera baten aurre. Datorren urtean, 5 urte betekori, Gaztelako Armadak Nafarroko Erresumi armaz eta indarrez bereganatu edena. Arrezkio eta batxa aurretik lantzin berpiztu etxen dizen gatazkak bisisan dauz gure herrixak. Eta gatazka horretako baten lekuko isatik zuertatu asko duri. Zabalik egoazen zaurixetatik ere, frankismo garaian berpiztu eta azken hamarkadetan lusatuen jana. Ezin ezan, indarkexek eza berez bakidanik. Ondion bara, zapaldu bisiltasune eta makurtzi bakiaz lotzen darenik. Garai horrek bisisan da gure herrixak. Etorkizuneko gatazkan iturburu dizen garai baketxu. Isan bakik, askatasune eta justizi xixan berdotxuz da bizentzat. 2010ko iraian eta bostin, Euskal Herriko hainbat eragile politiko, sindikal eta sozialek Gernikako akordioalez eta ezaurixan zana hitzartu behar. Orainaz eta etorkizunaz konpromiso hartu behar. Gaur egun, Euskal Herrixan indarkexa horiok desagertzeko oinarrixak izendatu eta urratz bat gexaua aurra inaz, Bizarko elkarrizketa eta negoziazio politikurako bidi marraztuz. Euskal Herrixan luze zabalin zabaldudan akordixu, gaur ondarun aurkeztitoka asku. Taldez talde akordixu ezaukarazten enjako biharra eta gero, akordixuaz baten jaben taldikin batean. Konpromisu orainaz eta etorkizunaz. Zaurixe behin betirako itxitzeko enbil banaz, enbil doguenaz. Beraz, distentzio ilune bat zortzi baino arutza baldu Gernikako akordixu. Euskal Herrixan, 21. mendin, baki zerran eta zelan lortu adieraztea dator. Baki edukiz betetea. Hasieran esan duen modu, ondarrun bertan hainbat taldekin jaberdaz Gernikako akordixuaz. Beraz, junaltzaten bezez baten euskontari. Gizon altaldiz, eguzki, ondarrun bertzotari, aurrean egiteari,
Alcaraz, Araka, Artelan, Nezala, Itxasari hori elkartea, Zubizarren Azkori, Gaztea Zaurari, Olar Pezkulezari, Badixu Erratia, Usu, Euskal Gartasuna, Alternatiba, Euskal Abertzalea, Gazte Independentista, Ikasle Abertzaleak, Egiztaren aldeko mugimendua, Etxera eta Txuri-Gorazki. Etak nazioarteko komunitateak egiaztatzeko moduko zueten iraunkorra eta alde bakarrekoa. Etak nazioarteko komunitateak egiaztatzeko moduko zueten iraunkorra eta alde bakarrekoa aldarrikatzea jarduera armatua behin betiko usteko borondatearen erakusle gisa. Eskubide zibil eta politiko guztien aitortza, proiektu politiko guztien jarduera eta garapena onartuz, kontuan hartuta giza eskubide guztien aitorpena eta salbuespenik gabeko babesa direla eskubide hori esen oinarria. Ildo horretan, alderdi politikoen legea indargabetzea exigitzen dugu, eskubide nagusien urraketak tresna juridiko horretan oinarritzen direlako. Inoren aurkako mehatxu, presio, jasarpen, atxiloketa eta tortura mota guztiak desagertzea, edozein dela eta pertsona horien jarduera edo ideologia politikoa. Jarduera politiko gaitik epaituak izan diren pertsona eta erakundeen aurkako prozesu judizialak berrasteratzea. Jurisdikzio eta epaitegi berezien salbuespeneko lege horren indargabetzea, eta horrekin batera inkomunikazioa bertan behera uztea. Militante eta erakunde independentistei politikan aritzeko ezarri zaizkien debeku eta neurri murriztaileak bertan behera uztea. Politikoen aurka aplikatzen den espetxe politika etetea. Konfrontaziorako estrategia gisa erabili da eta era berean honako neurri hauek hartzea. Amniskerako bidean lehen urrats moduan gatazka politikoak eragindako preso eta iheslari bat bera ere egon ez dadin. Gaixotasun larria dituzten presoak azke ustea. Epaituak izateko zain dauden preso preventiboi behin-behineko askatasuna ematea. Legeak ezarritakoak beteak